bereziz berau. Ze kontixu, beren tio, beren osaba Josek, esaten eiz jeban, berau, soinu baten barru ekarri txakusala. Bizkargin benditzi. Holan ez da. Holan daugat akordu bentzet. Eta berbeta leku berandu hasia izan. Isile izan mutikuen. Don Javier esan betenen hasiera. Da berori, tratau berori, behar esan zuen, zer da, nor da hori berori? Horro gabadiak etik goizen ikusi, daue konfesantzia, debek egunetik moten azizten. Hemen gizaburu gometik pragazi. Esan zera izan dut ba, hainbarrik etortia. Esan gozut, Esteban Bengolak, pedikazti ginerik ikusten zegoen, bera eradeko esen, Errepublika denporan alkati izin zen, konfizentza handiz jartuen du, Javier esan dago du batanagin, musi egiteko alantzini pera gazta, sekule inok ez euskun nire bazi behez, nik egizelago Esteban Bengola zanako abile. Da orduen, zuka, arepe, eradez, txartxua zan da kostan zegoen baina, Esteban, eira zuzut, da hor, zuka ea normal. Kartzelari hueltan, horren zenien, txatastuko, besarkada gari, besarkada goni, da, Esteban egi besarkada bat eta Don Javier, zeusten bera. Esan zen, baina Esteban, lehen Javier, izinaz da, oin Don Javier. Esteban egi, zu ontxezara Don, ez lehen. Bierra peitxe bazan, eta, nire gurasun lehenengo itzordue, behonek lotu eize ban. Orduan, eskerrik asko. Ondo, baina, beste batzuk eskontzen, da onduen du. Zure gurasuek, da zure ama hamen egitezan, da neupe hori nire bizitzako kapitulu ondizetako dago, bai zuri eta bai jazena. Da beste askuna egine. Javier ekizen, Emilio bere formal itxura gustatzen jako zela nabarmenkeri batzuk. Eta behin akoraten asko ontaten ebitzan Emiliori, bai Emilio, bai Don Emilio orduen. Bai Don Emilio, bai gizonak gerritxi gora, edade batezkero, gerritxi gora, pentsinoia. Eta gerritxi bera, intentzinoia. Xavier jauna, Xavier bihotzeko laguna, Xavier, zu bai gizona, zatoz balen bailen gure gana. Sarritan galdezka, hartzen aiz jaunari, kaiolara eraman, zertan gizon hori, bera izan bai da, zure zerbitzari, egia agertuta, kontra gezurrari. Laixoltako etxe bueltan, errekara funda bertan, papelezko barkutxu bat ikusi neban uretan, laixoltako etxe bueltan. Mende erdi joan da, eta orain txebe,
Santa Eufemian edo milioikanen pera alde honetan sartzen dudan bakotxean, koratua Samaraino etortzean nolako korakada inkarnoa sentitzen dut. Eta berriz aldetik goizera igoten dudanean, aizerik hotzenak eta sorratzenak ez dute balatzeko, Lea ibarren zehar itxasoraino begiraldi luze bat egitea, eta gizaburutik pasaeran pena emoten dauzta abadetxe zarra falta izatea, baina palmerandua nire antxinago konfidentea hortxe dago ente. Nire oraingo bizitzago gauzari pozgarrienetako bat da entzutea gizaburuako edo amorotoko baten bati lekuren batean, edo Lea Ibarreko beste herrietako baten bati entzutea lekuren batean topatzen dudanean, zuaz pozik ibiltzen ginen du. Edo beste hainbat herritan hartu guna izan eban baten bat lekuren batean bantzean behin topatzen dudanean, esatea edo entzutea guldezkitan egoten ginen zu etortzeko. Eskerrik asko gizaburuaga eta amorto, eskerrik asko Mendixa, Munizibar eta Auresti, eskerrik asko Leaz kanpotik etorrezarien guztiok. Nire bizitzako zatiri importantienetariko bat, edo importantiena izan zarie, eta izaten jarraitu duzue. Eta gaur zoran ez, eskerrik asko egun zoragarrien egaitik.